Hola, buenos días, bienvenidos. Egunon, ongi etorri, gaurko jardunaldira. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi genizkioke, bertako industria, zinemaldeko industria taldeari, anistasunari buruzko eta LGTBIAQ+ gaiari buruzko, edo kolektibari buruzko espazio hauek zabaltzeagatik. Eta bestetik bertan, LGTBIAQ+ Latinoamerikako filmen distribuzioaz hartutzen da, eta lan hau hogeita hamar agendarekin eta Donostia eta Geitu sariekin loturiko ekitaldia izango da, eta haiei ere eskerrak eman nahi dizkiegu. Jorge Baioz naiz, programatzailea eta kultur kudeatzailea jaialdi ezberdinetan. Bartzelonako Muestran Fai de Barcelonan egiten dugu lan, eta bertan Bartzelona hiriko queer gaitegia lantzen da, eta gaurko saio honetan mintzagai izango ditugu Latinoamerikako filmen erronkak zeintzuk diren, eta bertako gaiak zeintzuk izaten diren. Eta bertan banatzaileek, sortzaileek eta plataformek parte hartuko dute. Horretarako hizlari bikainak dauzkagu gure artean, eta laburpen eta aurkezpen txiki bat egin nahi nieke. Hemen daukagu Sandro Fiorin, programatzailea eta banatzailea da, hainbat urteko esperientzia dauka. Figa Films banatzailea sortu nuen, eta askok bere film ugari erakutsi ditugu jaialdietan, eta horregatik ezagutzen dugu. Batez ere Latinoamerikako filmetan zentratzen da, mundu osoan barrena banantzen dituenak, eta bere filmen artean Belo Malo, ez dakit ezagutzen duzuen, baina Urrezko Maskorra irabazi zuen jaialdi honetan, eta Bitxa Travesti dokumentalak Teria War ikasi edo bertako hartza irabazi zuen Berlinalen. Eta horrez gain, Toronton, Cannes eta Donostiako zinemaldietan parte hartu du. Bestetik Inazio Juridi daukagu hemen, beraz zinegilea da, eta Txileko Unibertsitatean ikasketak egindakoa, Berlineko Arten Unibertsitatean ere ikasi du, eta Lokas Perdidas film laburragatik ezagutuko dugu, Cannen egon zen, eta bertako Queer Palm edo bertako Ostorri irabazi zuen, Palma irabazi zuen, queer filmai eskaintzen zaiena, eta bestetik 2018an beste film bat aurkeztu zuen hemen Horizontes sailean, zinemaldian Horizontes Latinosen hain zuzen ere. Eta azkenik, hemen daukagu Pilar Toro ere, marketing eta komunikazio zuzendaria da Filminen. Eta Filminek autore zinemaren lanaka adierazten ditu Espainian, eta horrez gain, marketingen trebatu zen, Netflixen lan egin du, Canal Plusen ere bai, Universalen, eta era berean La Llamada filmaren komunikazioa koordinatu zuen, eta bestetik Muestran egon da, Cannen ere, eta Mallorcan ere bai. Eskerrik asko hiruroi hemen egoteagatik. Lehenik eta behin, zinemaldiak aipatzen zigun moduan, zigiluaren, saioaren balioa zitzegi nahi genuke. Nola ikusten duzuen LGBTIAQ+ zigilua zuentzat ikusgarritasunak eitzen duen tresna bata, merkatuko nitxo bata, edota, zuek zuen eremuetan erabiltzen duzuen herramienta edo tresna baliagarri izan daiteke. Pilar, zuri emango dizutitza. Gauza asko da, zigilu hau, izan ere, beharrezkotzat jotzen dut zigilua. Izan ere, 40 urtetara gerturatzen den pertsona gisa hitz egiten dut, eta referenterik gabeko pertsona gisa, ni nera benintzenean, ez zegoen alako plataformarik. Internet hasi baino etzen egin, eta katalogo bat eskura izan, garai hartan Filminena, esate baterako,
eta ez dut aipatzen bertan lan egiten dudalako, baizik eta Espainiako katalorik handiena bera delako, ez da internazionala, baina izan liteke. Bueno, iruditzen zait neure burua asko hobeto ulertuko nuela, hobeto ulertuko nituen hainbat alderdi. Espainian esate baterako plataforma hedatuagoa da, baina Portugalen. Demagun, Portugalen hasiera batean gaude, plataforma edatzen hasiak gara, eta ikusten ari naiz, queer ikusle asko eta publiko asko gerturatu egiten dela zigiluagatik. Zigilua, gure edukiak zigilu honek markatzen dituelako eta ezagutarazten dituelako. Era berean, kolektiboko edota kolektiboz kanpoko pertsona gisa errealitate hori ulertu nahi baduzu, Gazako gatazka ulertu nahi duzun bezala, edo beste gatazka eta errealitate batzuekin empatizatu nahi den heinean, hori edukitzea aukera bata. Baina era berean nahi genuke, zinema hori ere gainditzea, zigilua gainditzea zinemak, hau da, guk artelan handiak ikusi nahi balin baditu, azken 20 urteetako obra horiek balin baditu, hor badakigu una mujeren llamas egongo dela. Eta helburu hemen zein da? Mantentzea zigilu hori geure burua agertu ahal izateko, geure burua ulertu ahal izateko, baina ez dadila hau izan geto bat. Hau da, gure errealitateek, gure fikzioek gainditu beharko luke, traszenditu beharko lukete eta mundu guztiaren gana iritsi beren eta lantzen dituzten balioengatik, beren balio zinematografikoagatik eta beraz. Erabil dezagun zigilua geure alde jotzen duen heinean, baina ez gaitezen bertan itxi. Bai, alaxe da. Iruditzen zait, honek badaukala alderdi praktiko bat, zigilu bat praktikoa da. Eta, gai hauek lantzen dituen film bat ikusi nahi badugu, zigiluak errazten du, praktikotasun hori dauka. Eta hori, LGTBIQA plus zigiluarekin, badirudi batzuetan ridikulizatu egin nahi dela, badirudi letra gehiegi direla, baina niretzat hori onuragarria da. Aniztasunari egiten diolako erreferentzia, nahiz eta, absurdua izan, interesgarri izan daiteke luzatzea sigla horiek ere, anistasun hori barne biltzeko. Baina praktiko jotzen dut zigilua, eta era berean, iruditzen zait konplexua dela. Izan ere, ez dakigu zein den filmaren LGTBIQA plus hori horrela da pertsonaiagatik, gaiagatik, filmatzeko moduagatik, zergatik lortu du zigilua film horrek. Iruditzen zaitor, praktikotasunetik ateratzen garela eta geure buruari, egiteko galdera interesgarriak plazaratzen direla. Eta iruditzen zaito horiek erantzuten saiatu behar ginela. Hau da, zigilua hor dago, baina zerri egiten dio referentzia hori interesgarria izan daiteke lantzea. Markatu, nire gaztelania ez da oso zuzena izango, brasildarra naiz. Baina gure katalogoaren erdia LGBT film gixakoa izan daiteke, baina ez dugu inoiz motibo horregatik hautatzen filma. Hori gerora dator zigilu hori. Iruditzen zait filmak eduki, ona eduki zintzoa izan behar duela, sentikorra, eta beraz, bai nik, bai nire lankideek ere beti ikusten ditugu inpaktatzen gaituzten film horiek gugan eragina dutenak, eta batzuetan, badira hainbat pertsona edo, hainbat film queer bizitz hori islatzen dutenak, eta hor nik oso gogoan dut
Eta kontziente naiz, hor badagoela gehi jaialdi kate handi bat mundu osan. Eta behin, adibidez, Framelining hautatu zenean San Franciscon, esate baterako badakigu beste 50 jaialdi gonbidatu egingo dutela. Hori onuragarria da. Horrek esan nahi du, film hori 2 urtez ibilbide hori egiten arituko dela, munduan barna banatuko dela, baina ez da azkenean hori benetako helburua. Hemen helburu nagusia da istorioa bera, kalitatea, filma, interpretazioak. Inaziorekin ere hitz egin dut aurretik, eta hor badira filmak All of Us Strangers, emozionatzen gaituztenak esate baterako, eta behar bada izango dituzte 2 pertsonaia gehi direnak, baina historia bera pixuzkoagoa da sexualitatea baino, eta oso sentikorrak dira. Horregatik beti pentsatu dut, lehenik zinemagintza eta gero zigilua. Eta orain, bakoitzari galdera konkretuagoa egin aurretik, eta aipatu duzu, ez da, badago, zinema espezializaturik, zinemaldi espezializaturik, eta jaialdi horietan, batzuetan aukera da, film batentzat horietan barna bidaiatzeko, baina nazioarteko salmentei begiratzen diegunean, edota plataforma orokorrago horiek erreparatzen ditugunean, uste duzue zigilu honek mugatu egin dezakeela? Izan ere beti nitxo hitz hori erabiltzen dugu, eta horrekin zer egiten dugu, mugatu, aukera edo lagundu. Sustengo izan daiteke, behar bada izan daiteke, ibilbide nazionala egiteko aukera eskaintzen duen zerbait. Gure kasuan, zorteko gara filminen, izan ere gure ikusleak ez dira gerturatzen bere burua ordeztuta ikusi nahi duelako, baizik eta orokorki, gure publikoak ulertu egin nahi du bizi garen mundua, eta gainera zinema ona ikusi nahi du. Beraz, jakin minez beteta dagoen ikuslea da. Ikusle honek algoritmoa desafiatu nahi du, edota tendentziak modan dagoena. Edo lasaitzen duen horretatik bere erosotasunetik haratago joan nahi du, eta esploratu egin nahi du. Eta gure queer katea da, gehien begiratzen denetako bat, iruditzen zait, eta honek pentsarazten dit, nitxo hortatik haratako doan zerbait dela. Esate baterako nire amaren gixako ikusle bat izan dezakegu, bete berezpetez da abejas, filma ikusten duena, eta ez bakarrik bere seme alabetako bat trans delako eta hori ulertu nahi duelako, baizik eta ulertzen duelako, gai hori ez duela ikusi bere ingurunean, ez du esperimentatu, baina ulertu egin nahi du. Gure kasuan ez du mugatzen zigilu honek, baizik eta konbidatu egiten gaitu beste pertsona batzuen errealitateak ezagutzea, behar bada ezagutuko ez genituzkeenak, bada beste herrialdeetako zinema ikusi nahi duenik, beste realitate batzuk ikusi nahi dituenik pantailan, eta beraz, iruditzen zait espazio oso zaindua dela, eta bertan, hobeto ulertu ditzakegula beste pertsona batzuk gure modukoak, edo zu bezalakoak, edota erabat ez berdinak izan daitezkenak. Sí, creo que en mi caso pienso que nire kasuan, lausoagoa da erantzunez. Nuke jakingo, esate baterako, esaten zer den proiektuaren queer alderdi hori. Esate baterako proiektu bat aurkezten dugunen edo film bat ez dugu, filma ja eginda dago, erakusten da, eta bere burua filmak aurkezten du, eta gero norberak bere interpretazioa egiten du. Eta film hori guk enkajatuko dugu zigilu horretan nolabait. Enigmaren kasuan, eta Sandrorekin ere aipatu dugu, zer gertatu zen? Filmak familia bat agertzen du, ama bat, badago pertsonaia bat lesbiana dena, baina ez dakigu pertsona horren sexualitateari zuzentzen zaien filma, edota familian, beste emakume bat izan daiteke, heterosexuala dena, eta hor ez dakit zigiluak zer leku duen. Hori gertatzen da,
filmetan, esate baterako, hemen, batzuk esan dut, oso argi geratu behar da, pertsona hau lesbiana zela eta horregatik hiltzela, bestela ez diogu zigilurik emango ez. Azkenean, zaila da, erabakitzea. Bai, adibide oso argia da horixe. Izan dezakegu film bikain bat, eta hor ikus dezakegu bertan, esatetarako 8 bat emakume daude etxe batean, eta beti gizonezko pare bat agertzen da bizkarrez, ez zaizki arpiak agertzen, eta hor krimen bat gertatzen da, eta familia erabat apurtu zuen, eta hor alaba bat hil egin zen, lesbiana izategatik, eta hor agertzen da nola amak bilaketa bat egiten duen, eta hor ikerketa hori abiarazten duen, eta emakume guztiak etxe txiki horren barruan mugitzen hasten diren, biltzen diren, eta klaustrofobia ere agertzen da. Klaustrofobia hori, sentsazio klaustrofobiko hori da kanpoan gertatzen den homofobia horren isla bat. Eta hori asko gustatu zitzaidan. Eta gainera desesperatu egiten da ama argitzeko zergatik zer gertatu zen. Eta iruditzen zait batez ere zentratzen dela egoera eta giro horretan. Eta hori garrantzitsuagoa da, alaba lesbiana izatea bera baino, kasu hortan. Baina nik ere ez dakit esatetarako ibilbide luzea izango duen jaialdietako programatzaile gustatuko zaielako edo. Nik beti jartzen dut filmaren kalitatea zigiluaren aurretik. Eta asko sufritzen dut horrekin. Enigmarekin esate baterako jende orok deskubritzea nahi nuen, baina gisa horretako feedbacka ere izan dugu. Ederra da, baina ez da nahikoa gehia, ez dago sexurik, ez dago erromantzerik, eta behar bada hori espero da. Baina, horren gainean ezin dut beste argudiorik eskaini. Bai, hor badakigu badago kolektibo bat, behar bada film espezifikoak jakinak bilatzen dituena, eta nahi dute harreman afektibo sexuala horiek agertzea, baina baliatu nahi nuke orain bakoitzari galdera konkretuago bat egiteko. Aprobetxatu nahi nuke hemen Sandro gure artean daukagu, eta hor badago sentipen bat hemen Espainian esaten da sarritan, hizkuntza eta alderdi kulturalak partekatza errazagoa dela, eta beraz errazago banatzen direla Europako filmak argentinarrak baino. Horregatik, berdintasun edo antzekotasun hoiengatik, eta nik lantzen ditudan film hauetan, esate baterako film nordiko bat bere banatzaileekin dator, baina Argentinako film bat iristen denean ez da banatzen, ez da iristen. Marko Bergerren filmik ez da hemen Espainian agertu aretoetan, esate baterako. Zuretzat zein da, nola ikusten duzu Sandro kasu hori Espainian gertatzen da? Baina Latinoamerikako filmak nola ikusten dira munduan? Ezberdintasunik ikusi duzu? Latinoamerikako filmak zigiluarekin banantu edo ez? Zigilu honek ezberdintasunik eskaintzen du? Kasu honetan zer du pixu gehiago? Latinoamerikako zigiluak edo LGTBIQak? Oso konplexua izan da. Nik, hainbat urte daramat honetan, eta azken 21 urte hauetan ere bai, eta ez da inoiz erraza izan, streamingarekin, esate baterako nik, lehio bat ere ikitzen zaigu, ez da, eta erresagoa izan daiteke, ez bada saltzen gu publikatu dezakezu autonomia hori eskaintzen digu, baina, zinemetan edo jaialdietan 2 urtez banatu ez bada, streamingak aukerari eskaintzen du, gure katean eskainiko dugu, Amazonen agertu dezakegu, eta deskubritu nahi duenak aurkituko du, egingarria da. Hori oso positibotzat jotzen dut, baina nik ez dut saltzeko eta diru gehiagirik egiteko espektatibarik izan. Kontu ez da Latinoamerikakoa izan edo gehia izan. Atzerritarra da, Hollywoodetik kanpo egindakoa da.
eta gainera, autore zinema izan daiteke, eta bere lehen edo bigarren filma izan daiteke, eta horrek zailtasunak dakartza, baina niri hori, gustatzen zait, izan ere, hor badira filmak askotan kanpotarrak, Latinoamerikakoak, eta gainera askotan gehi, hau da, nitxo bat beste baten barruan, baina non daude hor talentu berriak, non daude hor arribitxi horiek, non daude gai berezi horiek lantzen dituztenak. Hollywoodeko gaiak oso landuta daude, nik ez dut bertako komedia romantiko baten kopiarik nahi. Halakoak egiten oso onak dira Hollywooden. Latinoamerikako filmekin identifikatzen naiz ni aitzitik, eta horiek ikusi nahi ditut, eta horiek erakutsi nahi ditut munduan. Hori da, neure buruari jarri diodan misioa. Eta ez daukat kezka finantzario berezirik, egia da, bizi behar dugu, baina ez dut inoiz mundu honetan edo ez naiz ona jorratu zerbait ezberdin hori bilatzea ez bada. Eta asko defendatzen dut eta integritate horrekin lan egiten jarraitu nahi dut. Jarraitu nahi dut espazio hori markatzen. Baina, Espainian, 100 jaialditik gora dago. Frantzian edo Alemania baino gehiago daude. Eta hor badago Nudo misterio izeneko film bat mexikarra dena. Zer gertatu da hemengo 100 jaialdi horietan? Batzen badugu bertako ikusleko da banaketa baino gehiago balio du. Eta beraz, behin ibilbide hori egiten duenean, 2 urtez jaialdietan agertu bada eta gonbidatua izan bada, behar bada, 15.000, 20.000 pertsonek ikusiko dute, eta hori Barcelona eta Madrilen astebetez erakuste baino gehiago izango da. Bai, jaialdietako lankideekin askotan aipatu dugu, batzuetan banatzaileek ez digute utzi nahi film hori aretoetan estrenatzea helburu dutelako, eta gero guri jaialdi esaten dugu, zure filma gustatzen bazaigu, LGTB jaialdi guztiei gustatzen bazaigu, zirkuitu askoz gehiago zabalduko zaigu, eta aretoetan baino jende gehiagok ikusiko duten. Hala ere, banatzaile askok hori ez dute ikusten. Eta guri dagokigunez, jaialdien ikuspegitik, hor bai, LGTBIQA+, zigilu aukera izan daiteke. Ez bakarrik jaialdientzat, izan ere hor badaude Donostia saria, dago gainontzeko jaialdietako queer sariak ere jaso ditzake, eta beraz horrek lagundu egin dezake. Eta jaialdi espezializatu horietan film honek ibilbide hori izan daiteke, eta behar badanik nire herrian muestra bat egin dezaket, eta horrela iristen da, eta behar bada iritsiko zaigu Reinas, esate baterako queer filma, eta hor ikusi dezakegu, eta beraz eskerrak ematen dizkizuet, ona etorri zareten guztioi, zuen muestra horiekin, muestra etorri zaretenak barkatu eta hemen zaiten guztiak hor, badako, gurean ere giza eskubideen zinemagin jaialdi bat, indigenen jaialdi bat, emakumeen jaialdi bat, eta hoietan ere panatzen da. Hau da, ez dira bakarrik queer jaialdietan erakusten baizik eta emakumezko zuzendarien jaialdietan, indigenetan, eta baliatu egiten ditugu barkatu aukera horiek, bai, aniztasunak azkenean, badiru ere eman dezake ez da, eta hor ikusten dugu, badagoela, zirkuito hori. Pilar, zuke aurreratu dizugu pixka bat nola lantzen duzuen LGTB eduki hori plataformetan. Eta Latinoamerikako fokoa hor dugula ikusirik zuek, lankideekin askotan aipatu izan dut, ez da banatzaileekin. Izan ere, pentsatu izan dut beti banatzaileenzat bazeutela Europar Batasuneko laguntzak. Eta horregatik, Europako filmak gehiago banatzen zirela, eta esan dute ez. Orain badaudela laguntza bereziak Latinoamerikako filmentzat, baina gutxiago banatzen direla. Eta plataforman nola gertatzen da? Hau da, zailagoa da Latinoamerikako filmak zuen plataforman agertzea?
Ez nukelakorik esango, egia da kultur gertutasun hori, lagungarri izan daitekela eta hizkuntza ere, bai. Harrigarria da, baina filmineko kontsumorik handiena bikoiztua da. Jatorrizko bertsioa baino gehiago. Eta hor, asko, hazi gara, eta orain, bikoizketa erabiltzen da, ohitura hori badago. Baina publikoarentzat espainolez kanpoko pelikulak ikustea oso interesgarria da. Izan ditugu hainbat film, Una mujer fantástica esate baterako, eta beste hainbat, ondo funtzionatu digutenak guri filminen, Latinoamerikarrak izanik, eta queer, kasu honetan. Eta hor, behar bada, sarrera bat ordaindu behar ez izateak abantaila dakar, eta hor, gainditzen dugu langa hori, esate baterako, noa Txileko film bat ikustera. Edo joango naiz Argentinako edo Venezuelako film bat ikustera. Iruditzen zait, hau, gertukoagoa izan daitekela, narratiba hauek gertukoagoak izango ditugula beste herrialdeetako batzuk, baina ez nuke esango Europarrak, baina munduko beste bazterri batzuetako, beste herrialde batzuetako filmak, baina hobeto eta guri, Latinoamerikako zinemak ondo funtzionatu digu, eta iruditzen zait, hizkuntza gatik, azkenean jatorrizko hizkuntzan ikus dezakegu, eta ez dugu, bikoizketarik ez espiriturri behar. Eta horri iruditzen zait badagoela, jakin min puntu bat eta benetan deskubritzeko aukera polit bat. Pixka bat aurreratu diguzu zuretzat garrantzitsuena ere historia bera dela, baina sortze prozesu horretan, zure bigarren filma egiten ari zarako produkzio forum horretan, eta nola harremantzarazu berarekin, pentsatzen dut queer sortzaile gisa baduzula interes berezi hori historio horiek kontatzeko, eta gero behin proiektua amaitutakoan behar bada utzi dezakezu hori, Latinoamerikako LGTB film bezala edo, eta hasieratik sorkuntza proiektu horretan gai hori txertatzen pentsatzen ari zara eta horren arabera egiten duzu. Nik uste dut filmetik haratago doala. Hau da, Locas Perdidasetik edota aurreragotik egindako lan horietan, ikerketa lan bat egin dut, eta ikerketa horretan beti bilatzen dut queer hitza erabiltzen dugu, queer historia bat, queer erabiltzen dugu, testuinguru zabalago bat eskaintzen duelako, eta nik beste hitz batzuk behar da lokalagoak eta errazago erabiltzen ditut, marikona esate baterako, baina Txilen ikusten ari naiz horretan lanean egin ditu, ikerketa horiek egin ditut, eta azkenean beti nire filmetan beti agertzen da nor naizen, nire harreman guneak zeintzuk diren, eta hori agertzen da. Eta beraz, niretzat hortik kanpo pentsatzea zaila da, proiektutik ni baztertza bezalakoa izango litzateke, ni Latinoamerikarra naiz, eta nire izaera ere bertan daramat, eta, nik Txilen egiten dut Txileko film bat, ez Latinoamerikarra ez zatea arraroa litzateke, identitatearen parte da, eta hori da, konplexua behar bada, baina laxen da. Lehen ere, aurreratu dut, zuentzat, izan ere, gauza bera da, queer etiketa edo LGTBIQA+, izan ere zuk orentxe aipatu duzu. Eta anekdota batekin adieraziko dut, ni plataforma batekin hasi nintzen, ez dut marka orain esango, baino gorretzen ez, hasi nintzenean programatzen hasi nintzen, genero etiketak erabiliko ditugu, LGTBIQ. Eta deitu egin ninduten, esan ez, uste zuten pornoa zela. Egia da, hau, duela 15 urte izan zela. Eta bapatean hor, letra horiekin ez dute oso ondo identifikatzen zer den, eta batzuetan, norbait hori sortzen da. Eta hor, ikusten dugu queerritza, eta natzerakoan, batzuetan, oihartzun hori hartzen zuen hitzorrek. Orduan galdetu nahi nizueke, nahiago duzu queerritza erabili, behar bada identitate gehiago barne hartu ditzakelako, edo,
beste sigla guztiak erabili. Izan ere, bueno, esan dezakegu, film boiera bada, film barikoi bada, hori lagun artean esaten dugu, baina ez dakit hor marketing kanpainarik egin daiteken horrekin, behar bada filminek egingo zuen baten bat, baina hor behar bada zigiluak, bueno, traba egin dezake edo nola ikusten dituzue bi etiketa horiek? Nik aktivismotik eta nire lanetik erantzungo dizut batetik, iruditzen zait queer hitza erosoa dela, naiz eta jatorrian, bueno, reapropiazio bat izan zen ingelesez, baina, bueno, hori inoiz ez da gertatu, inoiz ez da esan nahi hori edo esan nahi irangarri hori iritsi Espainiara. Eta erresagoa da, bueno, orokortzeko behar bada, inklusio gisa erresagoa da esateko, eta bar. Baina, iruditzen zait, orain borroka handia dago, baina saiatzen ari gara intersexualitatea ikusarazten, sexualitateak ikusarazten, eta iruditzen zait sigla horiek gehitzeak kontzientago egiten gaituela. Eta ez gara bakarriko oinarritzen gehia denean lesbikoa edo transak badirela, beste queer errealitate batzuk, hain zuzen, ahaztu ezin ditugunak eta kontuan hartu behar direnak. Eta iruditzen zait, bi terminoiek garrantzitsuak direla, eta queer terminoak, bueno, anistasuna adierazteko erosotasun hori eskaintzen digula. Positiboa izan daiteke, baina behar bada etiketa horietatik gain joan behar dugu, eta mundua jaz hain zuri beltza, adinekoagoak garenak uste duguna baino. Eta behar bada hain belaunaldi berriak gehiago bizi dira ez binariotasunean, eta, bueno, jariotasun errazago batean. Eta behar bada queer hitza errazago sartzen da, txertatzen da, baina ez nuke inbilibilizatu nahi. Beste kezka bat daukat, hau da. Zenbat ulertzen du pertsona batek, adibidez nire ama queer hitza. Lehengo gunean egia eskatu nuen eta queer etiketa dauka, baina gero azpititula da LGTBIQ. Orduan aurkitzen duzu eduki hori. Iruditzen zait aurrera egin behar dugula baita ere pertsonekin, kolektiboaren mailan gure diskurtsoak politikoak dira eta oso diskurtso aurreratuak dira eta film batzuk bai txertatzen dira gauza irautzaile edo hausle horretan, baina baliteke egotea beste pertsona batzuk ez dituzenak termino hauek horren beste ezagutzen eta nahi du haiek ere gerturatzea. Orduan, gainditu dugu LGBTI hori, ez? Hori da jende arruntak, ez? Kaleko jendeak ulertzen duena. Utzi dezakegu etiketa hori atzean eta queer den horretan zentratu edo egiten ari garenarekin ez dira gauzak ulertzen. Ni nahi dudana da ulertu nola iristen den hori kalera edo albistegietara eta nola ematen den queer gaien berri kanpoan jakiteko noiz erabil dezakegun hori filminen adibidez LGTBI jende askok lan egiten dugu, eta hori da gure privilegioa, baina baita ere iruditzen zaigu guk oso oinarrizkotzat edo jakintzat ematen ditugun jangozak mundu guztiak ulertuko dituela, eta agian ez da hala, ez? All the creatures edo todas las criaturas grandes y pequeñas ikustera sartzen den norbaitek agian ez du hori ulertuko, eta horregatik ezin gara txoratu gai horrekin. Ez dakitzuek zerbait erantzi nahi duzuen horri buruz? Nire belaunaldian erosoago sentitzen gara gay hitzarekin urte luzez bizi izan nintzena Estatu Batuetan, eta gay termino positiboa da, ez? Gay esan nahi du alaia, ez? Orduna, gay egun badaukat, egun alai badaukat. Ez dut inoiz negatibotzat hartu. Baina gauza oso malgua da, hau da aldatu nahi badizkiote izkiak, aurrera, ez dago gaizki. Portugesez adibidez, ni naiz biado, ez, hitz hori erabiltzen dute. Baina nik nere egiten dut, bada Brasildar politika zoragarri bat, esaten duena,
Ni ez naiz trans, ni naiz travestia. Ze badago ideia bat, zeinaren arabera travesti zikina den eta transgarbia, eta nik ez, nik hori onartu egiten du, nire egiten dut, ni 80ko hamarkadatik nator, subertsio horretatik, eta nik subertsibo izaten jarraitu nahi du, nik gehia naiz arau patriarkalen aurka egiten dudalako. Baina irekita nago egia esan jendeari erosoen egiten zaionarekin ni ere ados. Baina nik erantzi nahiko nuke nahiko ados nagoela Sandrok esaten duenarekin, hau da, queer hitza ulertzen dut norantz doan eta ulertzen dut izan dezakeela ukitu disidente bat, edo instituzionalizatuagoa den LGTB pertsona bat, baina Latinoamerikan queer hitza teoria queerraren bitartez ulertzen da, osea, akademiarekin oso lotuta dago. Eta beraz, ez gaitu, Latinoamerikan esango genuke ez gaituela ordezkatzen. Teorialari asko daude, queer terminoaren ikuspegi kritikoa dutenak, ze gerta liteke termino horrekin ukitu kolonizatzaile bat izatea, eta gu ez gara horren parte sentitzen, ez? Hori, Sandrok esaten zuenaren hildotik, ez, travestia gara edo maritxuak gara, marikoiak gara. Nola hitz horrek, disidenteagoa dirudien hitz horrek, queer ez, ordezkatu nahi ditu, hitz hori ezaguture egiten ez duten pertsonak. Orduan, diskurtso kritiko asko dago eta nik bat egiten dut haiekin, eta interesgarria iruditzen zait hauek guztiak aztertzea. Eta hasieran esaten nuenaren hildotik, ez, izkien hildotik, aukerak ireki egiten dira itxi, baino orduan queer esateak itxi egiten gaitu zergatik aukeratu behar dugu akademiatik datorren hitz ingeles hori, ez da? Behin, ari nintzen, 70 urteko txiletar trans emakume batekin hizketan, eta ari ginen 70ko hamarkadako queer movidas hitz egiten ez Txilen, eta esaten zuen, garai egiten etzegoen alakorik, eta ez da, etzegoela homosexualik, baina etzen queer hitza erabiltzen, zeuden marikitak, edo marikoiak, eta niri oso polita iruditzen zait kategoria bakar batean ez biltzea, niri iruditzen zait interesgarrian dela irekitza kategoria horiek. Aprovechar también, es verdad que todos aquí, bueno, pertenecemos un poco cada uno en festivales, en creador y tal. Hemen guztiok gaude gara plataformaren baten edo zinemaldiren baten ordezkari, gauza alternatiboagoen ordezkari, baina nik partekatu nahi nuen gertatzen zaidala banatzaile handiek edo ekestetxe handiek hartzen dituztenean sigla hauek ez LGTBI+, naiz eta ez izan kolektiboaren zati, nahi nuen jakin LGTBIQ+ hori mainstream plataformek Hollywoodek bereganatzen duenean ez dute realitate bera ordezkatzen, ez? Plataforma batzuek erakusten dituzten gehiak, aberatsak eta txuriak dira, eta ahaztu egiten dira beste zatiaz, ez? ¿Cómo ves tú, como otras plataformas? Nahi nuen jakin nola erabiltzen duten beste plataforma batzuek zigilu hori. Ikusu dezute inoiz sigla horiek gustatzen ez zaitzuen modu batean salduta. Nik esan ohi dut, enpresek ez dituztela balioak dituzte pertsonek.
Eta orduan, segun eta nor dagoen hor barruan, eta ze zinemaridan banatzen edo erosten edo saltzen, horren araberakoa izango da horrekin egin nahi dutena. Dela pinkwashing, edo rainbow washing, edo pixka batez aurpegia garbitu uztailean banderatxoa jarrita, nik filminen, Zaida Carmonarekin, edo eztabaidatu egiten dut, eta urtero eztabaidatzen dut. Hau da, harrotasunaren kanpaina egiteko badugu zilegitasuna, bai, guk gure editorialaren barruan erosten ditugu film horiek, eta urte osoan zehar hitz egiten dugu film horiei buruz, ez bakarrik ekainean. Orduan hor ematen diogu bide gure aktivismoari eta gure balioei. Aurten izan dugu bat, ojalá nos hubiéramos visto antes, edo egin dugu alakorik. Baina nik 4 urtez lan egin dut Netflixen, eta iruditzen zait bazela gauza polit batan, ez? Nik egin dut arrotasunaren kanpainaren batan Netflixen, que orgullo de verte aquí, ez? Orgullo hitzarekin jolastuz. Eta hori zen leku txikiagoetara joatea, ez? Provintzia aldera, queer hori hain arruntez den lekuetara, eta horretarako plataforman genituen serieetako eta filmetako pertsonaiak erabili genituen. Baina zer gertatzen da plataforma handiekin? Uste dut gauzak ondo egin nahi dituztenean, sex education edo horrelako gauza handi bat egin nahi dutenean eta ondo daudenean, hori iristen dela etxeetara, mainstream horretara, ez? Hashtopera adibidez. Oso serie zuria da, baina 12 urteko aurrak ari dira hori ikusten Zafran nire herrian. Beraz oso harro nago plataforma disidenteago edo desberdinago horiek erakusten dituen plataforma baten zati izatea. Baina garrantzitsua da plataforma handietan ere egotea jendea narratiba horiek ekoitzi nahi dituena, zabaldu nahi dituena, ze beraiek duten irismena askoz ere handiagoa da. Jende askoz ere gehiagorengana iristen dira, bai kolektibokoak izan, bai ez izan. ¿No? O sea, el hecho de que trascienda una película... Adibidez, 20.000 especies de abejas, bezalako film batek aurrera egiteak lagundu egiten dio transrealitateari naiz eta guk kritikatu, ez? Irudikapen hori, ze iruditzen zaigu lortzen dituela gauzak. Orduan, urrats horiek laguntzen dute. Atzean, gaudenoi laguntzen digu, gauzak hausten ditugunoi laguntzen digute, ez? Guk bi lan mota dira, batzuek egiten dute irismen lana eta guk hausteko lana. Zertzetatik, margenetatik hori egitea zailagoa da. Netflixez ari garela eta kanpainez ari garela baliatuta, nola ikusten duzue etorkizuna, ze azken urteetan irudikapen horiek plataforma a veces reacciona ante estos críticas y como estamos viendo, por ejemplo, todos los programas de diversidad. Adibidez, aniztasun programa guztiak edo azken urteetan jende asko kaleratu dute. Hau guztia estatu batuetatik dator. Orduan nola ikusten duzu etorkizuna, baikorrak zarete, optimistak zarete, ez? Askotan esan dut, eta orain ikusi dut gertatzen ari dela, kritikoak izan gaitezkela rainbow washing horrekin, eta ekainean banderatxoa jartzearekin, baina benetako beldurra da hori egiteari uzten diotenean, ze interesatzen zuenean, edo Microsoftek
ikusten zuenean banderatxoa jartzeak dirua irabaziarazten ziola, ze azkenean korporazio handi horiek hori nahi dute dirua irabazi. Baina hori egiten duten bitartean, gu seguruago gaude, kapitalismoari interesatzen diogulako. Baina orain joera aldaketa bat dago, eta orain ez da hain intereseko, batez ere estatu batuetan gertatzen ari diren mugimendu politikoen ondorioz, eta badirudi orain, ez dela ezer gertatzen homofobo izateagatik. Eta agian zuk banderatxoa jartzen baduzu, aguantatu beharrean edo utzi beharrean, jende batek esango du, nik ez dut hemen egon nahi. Zergatik orain ez delako ezer gertatzen esaten badugu, ez gula hemen egon nahi. Orduan, presioak bultzatuta edo beldurrak edo batez ere diruak, leku askotan aktivismo hori edo aktivismo seguru hori egiteari utzi diote, ez delako hain interesgarria. Agian oso superficiala azalekoa izango da hau, baina duela 2 edo 3 ekain, markak aktivismo honetatik kendu direnean, orduan hasi naiz ni beldurtzen, Merkatuak ez bagaitu nahi da agian gizarteak kendu nahi digulako irabazi genuena. Nola ikusten dut etorkizuna? Hurbileko etorkizunak beldurra ematen du, baina ez ordezkaritzaren alderditik, baizik eta alderdi politikotik, ez dezaguna ahaztu, eskubideak borrokatu egiten direla, irabazi egiten direla, eta ezin ditugula galdu epe luzera, iruditzen zait zaila dela irabazitakoa galtzea, iruditzen zait itzuliko garela, baina gero eta garrantzitsuagoa da, eragin handietatik kanpo lan egiten dugunok aktivismoa egiten jarraitzea, naiz eta kapitalismoaren barruan izan, ze hortxe gaude. Baina jarrai dezagula borrokatzen narratiba horiek hor jarrai dezaten. Ze orain, pertsonentzat, kaleko pertsonentzat, gero garrantzitsuagoa izango da narratiba horiek horregotea. Mitin politiko bat dirudionek, baina dena nahazten da. Pilarrek hitz egin du nola hasi ziren LGTBI filmak zabaltzen, eta jakin nahi nuen nola ikusi duzun zer joan den aldatzen azken urteetan. Niri programatzaile gisa baina nola joan dira aldatzen narratibak eta proposamenak, zuk erosteko edo ez erosteko ikusten dituzun filmak, nola ikusten duzu etorkizuna? Narrativas LGTBI pueden haber en las películas, porque también a mí me pasa como programador, justamente está hablando... Niri programatzaile bezala, gertatzen zait, batez ere Latinoamerikako filmekin, para programar, que las películas latinoamericanas muchas veces eran mucho más transgresoras, eran mucho más... Latinoamerikako filmak askoz ere auslegoak zirela Espainiakoekin alderatuta, trans edo gaiak edo beste gai batzuk askoz ere ausardia handiagoarekin aurkezten dituztela, naiz eta Espainian babes legezko babes gehiago izan. Orduan, nola ikusten duzu LGTBI narratiba kontakizunak dituzten filmen etorkizuna? Ez dakit ondo erantzungo dudan, ez dago galdera okerrik. Nire arazoa da oraindik kolonia garela. Eta Europarrek eta Amerikarrek txikiago gisa ikusten gaituztela. Zerbait exotiko gisa. Eta Brasil balin bada samba behar dugu, eta Argentinarra bagara tangoa behar dugu, dena klixe horiek hor daude, deser oso sentiarazten naute klixe horiek. Eta beti saiatzen naiz horiek hausten. Ez nahi dut hautsi 500 urtez kolonia izatearen ideia hori.
Baina kontakizun horiek ez dira egia, gu independenteak gara, beste kultura bat dugu, beste hizkuntza bat dugu, desberdinak gara. Brasilen hitz egiten dugun portugesa brasileñoa bakarrik da, brasildarra bakarrik da. Ez da Portugalgo portugesa bezala, Brasilek beste eragin batzu ditu, Asiakoa, Afrikakoa, eta gauza bera gertatzen da Latinoamerikako beste herrialdeekin. Aniztasuna izugarria da, eta Europan ez da sartzen aniztasun hori. Baina Europan jarraitzen dute gu ikusten beste guztiak bezala. Ahora que estoy viviendo allá después de casi 40 años fuera. 40 urtez bizi izan du naizia kanpoan eta orain Brasilen bizi naiz berriz eta ikusten dut herrialdea izugarria dela. Niretzat beste herrialde bat da. Iparraldera joaten naizenean, Amazonasera joaten naizenean, beste kontinente batean nagoela sentitzen dut. Nire herrioko errealitatetik oso urrun nago. Orduan Brasil ulertzea eta Latinoamerika edo Hego Amerika ulertzea, Karibea ere oso handia da, oso konplexua da, zaila da, aniztasuna izugarria da, eta hemen gehiegi simplifikatzen dute. Eta niri iruditzen zen nire filmek ez dutela. Iruditzen zen ez dugula, Europan ez dela ulertzen. Ze hizkuntzari dira hitz egiten, nondik datoz? Bai, iraingarria da batzuetan Txileko filmak proiektatu ditugu eta jendeak esaten dugu zergatik ez dago azpititulatuta eta noski, bai. Orduan, aniztasuna eskatzen dugu, ez? Jaialdi generalistetan, baina Europan ere ikusi behar dugu. No, la problemática también del sello latinoamericano, que a lo mejor esto lo proponemos para una charla para el año que viene. Hau ba, datorren artean azter genezake, ez? Galderen txanda ireki nahi nuen, ze garaiz bukatu behar dugu, nahi baduzue galderaren bat egin, ez izan lotxatiak. Ez? Eskerrik asko espazio hau eskaintzeagatik, eskerrik asko Lauoi. Izugarri gustatu zaizuek entzutea, bidaiatu arazi didazue. Hitz egiten ari zinaten azken gai horren hildotik, Sandrok esan duen bezala, Latinoamerika, Brasil, edo gaztelania hitz egiten duten kideei, ni Brasilen bizi naiz. Eta beti pentsatzen dut. Pixka urduri nago, jende asko zaudete hemen irintzuten. Brasil isolatuta dagoela pentsatzen dut, eta programatzen dudanean, beti pentsatzen dut espainolaren eta portugesaren arteko harremanean, ez? Baina tensio bat da beti programa bat antolatzeko garaian, eta agian, ez dakit, proposatu nahi nizuen, bidaia bat espainolaren eta portugesaren inguruan, batez ere, Brasilgo portugesaren inguruan. Barkatu, oso urduri nago. Es la geografía de verdad, ¿no? Así como Chile. Geografia da, ez? Chile ere isolatuta dago handeengatik, ez? Horma bat dauka. Eta Brasilen, Afrika pareko kostalde hori guztia, hor dago, eta orduan errazagoa da Portugalera iristea, Limara iristea baino. Ez dago aireporturik ere, ez? Orduan geografiak eragin oso handia dauka. Batzuetan Riotik Bogotara joateko Panamara joan behar dut, ez? Iruki bat egin behar dut.
Ze ez dago nahikoa jende hegazkin bat betetzeko, askoz ere errazagoa litzateke, 2 edo 3 ordu lirateke, eta azkenean 8 dira. Arazoa ekonomikoa da. Ahora con ese rompimiento con la supremacía americana, ¿no? Orain, Nos ayudar a hacer agian, estatu batuen gain buruzagitza horrekin austeak lagundu egingo digu. Bai komunikazioetan, bai garraioetan, ni Brasildik oso gazten nintzela irten nintzen, eta estatu batuetara iritsi nintzenean, ez ninduten inoiz Brasildar gisa ikusi, latino bezala ikusten ninduten. Eta nik ulertzen nuen, ez zegoela bereizketarik, ez zuen axola, espainola edo portugesa hitz egiten nuen ni azkenean, latinoen talde nintzen, arraza talde horren kide. Eta gogorra izan zen hori ulertzea eta ulertaraztea. Lehenengo urteetan gaizki sentitzen nintzen, eta gero esan nuen, ez ni ere latinoa naiz. Nire hizkuntza oso desberdina da. Txileko espainola adibidez niretzat ulertzeko oso zaila da, baina Kolonbiakoa, ez? Belarrira errazagoa egiten zai. Boliviakoa oso argi ulertzen dut, baina Baldiviara joaten naizenean ez dut ezer ulertzen. Eta espainola da, gaztelania da. Horrela joan nintzen ulertzen kontinentearen dimentsioa eta handitasuna. Eta filminentzat saltzen dugunean, espainol edo gaztelania neutroa eskatzen digute. Eta hori, ulertzeko askoz ere errazagoa da. Orduan, Mexikoko gure film bat, espainoleko azpititulo neutroekin saltzen dugu. Ze Mexikoko esaerak edo esaera indigenoak barra egoten dira eta azpitituloak behar izaten dituzte. Orduan askoz ere politikoagoa da gaia. Bai, etengabe aritu gara Latinoamerikaz hitz egiten, baina nahi nizun galdetu, nola mugitzen dira filmak? Zure film latinoak nola mugitzen dira merkatuan? Zailtasunak daude, adibidez txiletar film bat duzunean, erraz saltzen da Latinoamerikako beste herrialde batzuetara, ala ez? Edo zailtasunak daude. No solo cómo se vende en España, cómo vienen a festivales europeos, sino cómo nahi dugu lertu nola iristen diren Espainiara, baina ez bakarrik, baita ere beste merkatuetara. Adibidez, izan dituzun filmetako batzuk, ez bitxa travesti, Brasilen bakarrik funtzionatzen du edo pertsonai hori delako ondo saltzen da Argentinan edo Txilen. Ba, bitxo travesti anomalia bat da. Centenas de universidades la adquiriren. Entonces es ahora Unibertsitate askok erosi dute. Eta orain aztertzen ari gara fenomenoa. ¿Es? Y documental y fue la primera, ¿no? Tuvimos la suerte de ser parte del principio de todo ese movimiento. Mugimendu horren hasieranen zati izateko sortea izan genuen, eta protagonista izar bilakatu da. El concierto de encerramiento del Teri y vimos de un día para otro era una estrella. Eta ikusi genuen egun batetik bestera izar bat zela, hasieran ez ezaguna zen erabat, eta gero milaka pertsonak jarraitzen zuten, eta Brasilen fenomenoa ere izugarria bihurtu da. Telenovelak egiten ditu eta realitiak, beraz, estanda bat izan zen, inoiz espero izan ez genuena. Oso diru gutxirekin egin zen filma. Gure lagunak dira, ez dira gehiak, antropologoak dira, eta sari bat irabazi zuten, eta sari horren diruarekin egin zuten. Beraiek dokumentalgileak dira batez ere, eta txunditu egin gintuen guztioi. Baina Linen
arrakasta artista gisa, ez, abeslari eta aktore gisa, eta oso politiko, pertsonaia oso politiko gisa, oso modu irekian hitz egiten du, eta teria irabazteaz gain, eta egunka jaialdietara joateaz gain, unibertsitate guztien ondare da orain. Orduan, hau da gerta ziteken gauzarik onena. Nire film gehienak, unibertsitateek erosten dituztenean nik lasaitu hartzen dut. Ze ikasleek behin eta berriz ikusiko dituzte eta ikasiko dute. Nik ere asko babesten ditut, banaketa edo erakusketa zirkuito alternatibo horiek. Eta gero eta interes gehiago dago zirkuito hauengatik, ez bakarrik jaialdi eta edo mostra hauengatik. Ez dakit ematen digun denbora beste galderaren bat egiteko? Ez dakit hemen beste bat entzuten duzu, Latinoamerikako zinemaren banaketaz hitz egiten ari zineten, eta tira, gauza oso zaila da, ez dugu laguntzarik, Ibermediak bazuen funts bat, baina kendu egin dute, orain, formatu berri bat sortu dute, oso diru gutxi da, eta ez dugu aukera emango funtzionatzeko. Baina Latinoamerikako zinemaz hitz egiten ari garela, batez ere LGBTI zinemaz, Jorge hitz egin duzu, sala independentez, areto independentez, baina asko kostatzen zaie aurrera ateratzea, jendea erakartzea aretoetara. Ez daukagu audientzien formakuntza edo osaera hori, egiten da, Frantzian egiten dena eta Alemanian lehen ere bazutena. Beraz, arazoa zaila da, konplexua da. Alde batetik ez duzu babesik LGBTI zinema erakusteko, baina ez duzu audientziarik zinema latinoamerikarrarentzat Latinoamerikan bertan. Pilarrek ere aipatu du Una mujer fantástica filma. Film hori Txilen 200.000 ikuslek ikusi zuten, baina Latinoamerikan ez zuen inolako inpakturik izan. Baina segur nago, Latinoamerikako film batek Oscar bat, edo Europako film batek Oscar bat irabazten duenean, Anatomía de una caída filma kasu, masiboki banatzen dela, ez? Azpiegitura hobeak daude estatuaren aldeko babes gehiago, eta hori aldarrikatu egin beharko genuke. Banatzaileek, aretoek, hori guzti, ez gaude bat ere batuta, ez? Brasil ere, Latinoamerikako isla bezala edo iguarte bezala aipatu duzue, eta ni Sao Paulotik etorri berri naiz, talentua izugarria da, eta Latinoamerikarekin konektatzeko gogo handiak daude. Orduan, ez dakit zuek pentsatu duzuen ze irteera ditugun arazo hoiei irtenbidea bilatzeko, arazoak izugarriak dira. Mencionar el trabajo que hace la red de salas de cine en Chile, que en el fondo es una red de salas independientes que están todas agrupadas. Txilean gertatzen zaiguna da, hor badirela, hainbat areto independente. Que es ejemplar y es... Eta, azkenean saretuta daude, eta elkartuta daude, eta hori iruditzen zait eredugarria dela. Guretzat benetan harrotasun bat da, izan ere, hor ikusten da, komunitatea hor dagoela, eta komunitateak, eta berez ere gure sare horrek daukan alderdi positibo bat da, eta jaialdi hauek eskaintzen diguten aukera da, azkenean bertan elkartu egin gaitezkeela. Gure filmak erakutsi, elkarrizketak abiatu, elkar ezagutu, eta azkenean eremuiek, foroiek sortzea oso garrantzitsua da. Lagundu egiten digu, eta iruditzen zait, honek baduela zentzua, bide horretan jarraitzeak badu zentzurik. Era berean,
retomando cosas que hemos hablado ahora. Eta aipatu ditugun gauzak berratuz, bueno, azkenean filma txiletar bat egin nahi baduzu, baina esan nahi bali mazu orduan espainol neutragoa jarri behar duzu, eta gero zen du, zergatik ez du inork ikusen hau Txilen? Bueno, gertatzen da. Y ahí no, yo no sé cuál es el camino correcto en este caso, pero Nik ez dakit zein den hor biderik zuzenena, baina iruditzen zait. sí, hay distintas formas, Bueno, pero hartu dugun bide hau egokia dela, horretan dagoela, eta iruditzen zait erantzuna komunitatean dagoela eta elkarlanean. Yo tengo plan de... Había dos. Esa funciona, sí. Yo tengo plan de hacer ahora que estoy viviendo en Brasil. Nik orain, Brasilen, Latinoamerikako muestra ibiltari bat egin nahi nuke herrialde osoan. Directores latinoamericanos para Baina hor ekarri nahi ditut Latinoamerikako zuzendariak, elkarrizketa horiek abiarazteko, eta urtera egin nahi nuke. Izan ere, San Paulon badaukagu, jaialdi bat, 200 film aurkezten dira bertan, Riokoa ere hor dago, baina, 180 Sundance-kan eta Berlineko filmek osatzen dute, eta hor espazio bat badago, baina nahi nuke espazio bat bakarrik agertuko duena Latinoamerikako zine garaikide hau. Hori gustatuko litzaidake egitea. Eta hor baditugu, aukerak Brasilen, eta aukertatuko da, izan ere nik lehendik ere Los Angelesen egin dut horrelako esperientziarik eta zoragarria izan da, egia da, lan handia dela, arreta handia jarri behar zaiola. Baina ezinbestekoa da zuzendari horiek ona ekartzea. Eta, hor zuzendariak eta produktorek ekarri behar dira. Elkarrizketa hori aurrez aurre edukitzeko jaialdi horietan. Gauzak alternatiboak dira, baina oso ondo funtzionatzen dute. Asko zubeto funtzionatzen du honek film bat, zinema batean irikitzea, baina saiatu izan naiz, halakoak egitera. Baina hori energia alferrik altzea da. Ez da bakarrik marketina eta dirua xautza. Horrek ez du funtzionatzen, baina guk zuzendariarekin, izketaldi batekin eta koktel batekin aurkezten badugu filma beste zerbait bihurtzen da. Filma askoz gehiago hazten da. Alternatibak aztertzen saiatzen naiz, optimistak direnak beti ere mugoiek gainditzeko, eta alternatibak gaur egon daiteke. Tiago, naiz, ekoizlea, Brasilgo produktorea, Brasilgo Amazoniakoa, baina, zuek eta Brasilarrek ere ezagutzen duten Amazonia erabat ezberdina izan daiteke, bertan, espretibo eskaude behin indalinekoa, naiz, Venezuelatik gertu dago, eta film bat egiten ari gara. Postprodukzio bat da, filmaren postprodukzioa da, gaia LGTB da, eta migrazio ere lantzen du. Horixe baita, oraintxe bizi duguna, bertan Venezuelako gatazka politiko sozial honekin 8 milioi venezolar kanporatu ditunak eta asko Brasilera datozkigu. Horixe da gure errealitatea, eta gertu gaudenez, egia da hor egian ere gertu daukagu, eta badaude aukerak, eta iruditzen zait oso Amazonia espezifikoa dela gurea, baina oso itxia dena era berean. Eta Amazonia hau, guk septentrionala esaten diogu, oso Ekuadorretik gertu dagoelako, eta, zuk Sandra aipatu duzu, hor, balizko jaialdi hori, konektatzeko aukera hori, baina Europako gai horiek ere landu daitezke, edo estatu batuetakoak izan ere, hor ere badaude migrazioari buruzko filmak, eta gure ere araxekoa da. Migrazio fluxuak aipatzen ditugu, eta berbador konexio bat ere bilatu dezakegu zinemaren bitartez. Hanek aukera eman diezaguke, banaketan ere eragina izateko.
Bai, egia da, ez daukagula denbora askorarik berba da lantzeko, baina egia da, Brasilgo muga hori, horra Las Goianas, daude, bueno, hain urrunekoa da, gure iruditegitik hain kanpo geratzen da, iruditek adetzen dugun Brasil horretatik, hain urrun dago, nik nahiko nuke, hori esploratu, ezagutu eta bertan bizi, izan ere, bai, oso ezberdina den ere moa da. Hizkuntza bera ere berezia. Frantzia, Holanda, Portugal, Espainia, batuko bagenitu bezala mikrokosmos txiki batean. Oso berezia, benetan. Eta txundigarria deritzot, gustatuko litzaidake, bai. Nahi nuke, bertan gertatzen dena ezagutu. Eta bertako migrazio hori ezagutu, muga horien artean, liluragarria litzateke, baina nik momentuz ez daukat esperientziarik horretan. Bai, eta jaialdiei dagokienez, hori izan daiteke aukera bat, film bat internazionalizatzeko, bertako ezaugarriekin, bertako batean, esate baterako, agertoki berezi batean. Guri gertatzen zaigu, filmak ikusten ditugunean, film bat ikusten dugu gehia, Europako hiri batean, maite mintzen dira, ez dakit, aspektu gehiago behar dira interesgarria izateko historia hori. Baina, beste film mota bat etortzen bazaigu, komunitate berezi batean, beste arazo problematika batzuei aurre egiten dionean, iruditzen zait hori dela, ezberdinak kontatze hori izan daitekela interesgarria, eta niretzat hau baita, proiektuak nazioartekotzeko aukera interesgarri bat izan ere, jaialdietan, hain tematikoak direnetan, zauderako LGTBIQ+, gaiuretan, batzuetan, bilatzen ditugu, ez da beste narrazio batzuk, ez dugu gauza bera kontatu nahi, eta hori aukera interesgarri izan daiteke. Azken, galdera baterako, txanda dugu. Kaixo, egunon? Eskerrik asko, ibilbide interesgarri hau aurketzagatik, ni Omai Gomers Filmsen produktorea naiz, eta oraintxe jaialdi berri bat ez dugu Tras las Islas izena du, eta Kordobako mendate horren atzean dago. Eta zigilua aipatu duzu, eta zigiluak garrantzitsua iruditzen zait. Ez dut uste, hitz honek itzupen idokani gaztelan. Guri etiketa gustatzen zaigu gaztelaniaz erabiltzea, baina, zigilu hau, ez da kutxa batean sartzea eta esatea hau beldurrezko filma da edo gay filma da. Ongi legoke zigilu gixako zerbait izatea. Eta, askotan hitz egin dut filmen inguruan, eta beti zen egin behar duzu beste film bat, baina guk, bi gautxo agertzen ditu denen mendietan, eta, blog momenten badago, beste gauza batzuk kontatu nahi ditugu. Eta ez ditugu aurkituko queer eta LGTBIQ-ren arteko hori da galdetza bezala, hain geruek sexu harremanikote duten. Izan ere gu, ez gara inoiz erosotasunera iritsiko, erosotasunera iristen garen momentuan eraztu izango dugu, baina ere berean bizi behar dugu, eta beraz erakutsi eta gustuko izan behar da guk agertzen dugun hori, eta disruptibak izaten jarraitu behar dugu, hausten jarraitu behar dugu. Eta horretarako iparretik egoraino, elkar babesten badugu, hegoaldetik iparrera ere historio bikaina kontatuko ditugu, eta ideia horiek edatzeko aukera izango dugu. Hausnarketa bat zen, eta eskerrak emateko baliatu nahi nuke balio aukera hau, galdera egin baino. De hecho, quiero aprovechar este comentario que te quería todo el rato decir que aprovechéis estos días. Nik, esan behar dizuet, eta gomendatu nahi zuet film bat guruk bertan parte hartu dugu, oso film berezia da eta euskalate bat, baina txiletarra da. La misteriosa mirada del flamenco du izena, film bikaina da, azken urtetan ikusi dudan filmik unkigarrien abarkatu izan da niretzat, eta iruditzen zait oso ondo, erakusten duela hemen aipatu dugun guztia. Oso film berezia da, ahots oso berezia dauka, espainola ez da inondik neutroa,
eta genero disidentziak agertzen ditu, baina era berean edertasuna, zinema bera ere oso bikaina da. Guri filmine gustatzen zaigu gomendioak egitea, eta filma gomendatu nahi dizuete. Hemen galtzen baduzu, aretoetara joango da, eta gero filminen topatuko duzue. Baina, gomendatzen dizuet, aretoetan ikustea oso ona delako, baina, filminen ikusten baduzu ere, ongi. Iruditzen zait, aipatzen duzun horrek ere filma gogorazi dit, azken batean film hau herrialde ezberdinen artean, elkarlanean egindakoa da, eta iruditzen zait, zubi horiek ereki behar ditugula. Azkenean, queer den hori iristeko, baina ez horregatik bakarrik. Hau da, zinemarik onenak, datorrelekutik datorrela ere, plataforma bat izan dezan. Eta nahi nuke gixanetako film gehiago existitzea. Nahi nuke, plataformak eskaintzea. Jaialdi hau, bezalako xeak erakusteko, izan ditzaten banatzaile gehiago, areto gehiago zain, eta plataforma gehiago erakusteko gogoz. Izan ere, film hauek izango dira gu mugieraziko gaituztenak, ez dira erreziklatutakoak, berregindakoak, erabat berriak dira, hots berriak dira, eta gonbidatzen zaituztet. Ez dakit horretarako aukerarik du nuen, baina bai, nik ere gomendatzen dut. Hor, azken galdera bat geneukan, eta horrekin itxiko dugu. Kaixo, Mexikoko zinema queerretik nator, Lourdes naiz. Eta lehendik ere aipatu den moduan, elkarrizketa hauek hausnartu arazi egin digute. Aipatu dugu, era berean, Mexikon nola landu gai hauek, nola idatzi, bestera batera film hauek, nola sortu, nola gerturatu, gero gure Mexikoko erroetara, nola egin geure burua kulpatu arazi gabe, eta, sarrietan prentsak askotan galtzegu, zer da queer cinema, zer da, eta honek, hausnartzen lagundu digu. Ludo Mixteko agertu da, La amiga de mi amiga ere agertu da, filminen jarraitzaile gara, ez galetu nola ikusten dugun filmin gure herrialdean, baina Mexikon oso zaleak gara. Eta era berean, Angeles Cruz ere aipatu da, asko maite dugu Mexikon, eta era berean ikusten dugu nola emakumen, zeregina, disidentziak nola agertzen dituzten, kameraren atzetik ere bai. Eta nahi nizuek ere galdetu, zein garrantzi duen, zuen banaketa plan egiten duzunean, zuen programazioak antolatzen dituzunean, nork kontatzen duten historia hau, eta zein garrantzitsua den hau guztia geure buruari galdetzea, eta nola, aipatzen dugun queer zinema hau guztia etengabe izan ere ezinbestekoa da ikusgarritasun hau ematea, espazio hau eskaintzea, eta espazio hau eskaintzea emakumei, transidentitatei, ez binarioei, identitate eta esperientzien panorama zabal honetan. Hau baliatuz, iruditzen zait oso garrantzitsua dela. Gainera, hemen, falta zegoen kate begi bakarra, produkzioa bera da. Eta azkenean, hausartak behar ditugu, propioak behar ditugu, eta proiektuen laborategietan parte hartzen dugunentzako ere produktoreak edukitzea ezinbestekoa da. Ez dut esango produktoreak berak gehi izan behar duenik, baina behar ditugu produktore gehiago sentsibilitate hori dutenak eta gizonetako filmen aldeko apustu egiten dutenak. Ez dakit Latinoamerikan, baina Espainian hemen dator produktore berrien labealdi berri bat, eta bertan ikusten uste dut pelikula berriak eta ezberdinak ikusiko ditugula. Jorgek eta nik lankidetzan aritu gara, Fire Lab eta Mostra Fireren inguruan, eta iruditzen zait, laborategien eta jaialdien unibertsoa, hau ez? Laborategi horiek egotea. Leku bat eman behar zaiela historioa anitz hauei, izan daitezke queer historioak edo feministak edo razializatuak. Ikaren laguntzen mailan edo beste laguntza batzuei dagokienez, garapenerako laguntzak edo laborategi batean parte hartzeak, niri asko gustatzen zait urtero
Fire Labera joatea, ze hor ikusten dut, ari zaiela plataforma bat ematen, bai telesailez ari garela, bai filmez ari garela, ari zaiela ematen ahots bat edo plataforma bat historia horiei, ez? Eta hor ari direla gauzak sortzen. Al final al que ya tiene algo, ¿no? O sea, es más fácil seleccionar a uno o una unidirectore que ya tiene una trayectoria de éxito, lo que sea. A veces cuesta como dar ese primer impulso, esa primera... Batzuetan kosta egiten da lehenengo aukera hori ematea, bultzada hori ematea, eta laborategi horiek leku aproposa dira industriarekin harremanetan jartzeko, bere hain ikuspegien pitxak egiteko, eta pertenentzia hori izateko, ze azkenean hor dago queer dena, baina klase muga hori edo oztopo hori ere hor dago, disidentzian dauden pertsonek zailago dute baliabideak aurkitzeko eta 3 edo 4 urtez proiektu bati eskaineta bizitzeko, ez? Nire familia xumea da. Eta orain, ekoizpenean gero eta gehiago ari nahi sartzen ekamen, eta jendeari galdetzen diot, baina zertaz bizi zarete, ez? Nola ordaintzen duzu alokairua? Orduan, gero eta disidentziek gehiago zeharkatu, zailagoa da hor sendotasun ekonomiko bat izatea, eta horregatik zinema jaialdiek mugitzen dituzten baliabide publikoek, ireki behar dute beraien ikuspegia, ze... La amiga de mi amiga, 12.000 eurorekin egin zen. Crowdfunding bati esker. Ze, azkenean, iristen da une bat non historia horiek kontatu nahi dituzten pertsonek arrisku hartzen duten eta esaten dute egin egingo dut. Eta film hori Made in Spain atalean sailean egontzen hemen, zinemaldian, eta bibilbide oso polita izan zuen, baina azkenean jendea baldintza txarretan egin behar duzu, jendeari gaizki ordainduta. Eta iruditzen zait, erakundeek lagundu egin behar dutela muga hori hausten. Batez ere lehenengo filmarena eta bigarrenarena, ze askotan egiten duzu lehenengoa, eta sorte pixka batekin goia sarietarako izendatzen zaituzte, baina bigarren filmarekin zer gertatzen da, ez? Horre dirua behar da. Bueno, pixka bat joan egin zait, baina bukatu egin behar dugu. Eskerrik asko, Sandro, Ignacio, Pilar, eskerrik asko industriari, taldeari.